gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin euskaraz hitz egitea. Horretarako oinarria ulermena da, eta beraz euskaraz ulertzen dugunon artean, gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin hitz egiteko erabakia hartzea da helburua. Bai, norbanako bezala hartuko dugun rolaz gain, taldeka euskaraz gehiago egiteko erabakia har dezakegu. Hau da, enpresetan, lanean, dendetan, kultura elkarteetan, kuadrillan, elkarte edo gune haueri arigunea deituko diogu. Ondo doala esan beharko dugu. Urte hasieran hasi ginen herri batzordea elkartzen eta hainbat elkarte eta entitateekin hitz egin ondoren beraiek arigune gisa jokatuko zutela esan ziguten. Gero Covid-a dela eta geldiune bat egin behar izan dugu, baina herri batzordea berriro ere martxan gara eta orain eta bereziki irailetik aurrera lanean jarraituko den. Euskal Herrian gaudenez, bertako hizkuntza eta hizkuntzarekiko erantzukizuna dugula sentitzen dugulako. Euskaraz ulertzen dutenei lanean ere gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan hitz egiteko erraztasunak eman behar dizkiegu. Konbentzituta gaude. Hori da! Gaur egungo gazteak euskaraz formatuta etortzen dira gurera. Ez du zentzurik ona iritzi eta egindako guztia hankaz gora jartzeak. Jarraitu ez euskeraz, hobeto eta gustorago arituko dira eta. Gu arigune izango gara euskaraldian. Hala nahi duten bezeroei, arreta euskaraz eskaintzeaz gain, gure artean ere euskaraz gehiago eta gehiagotan egiteko erabakia hartu dugu. Azarroko gehiek abentuak irabean, hau moduak jokatuko dugu. Baikaleak baikaleak. Ariguneak izango dira. Gurean belarri prestak ere izango ditugu eta haiei esker aukera gehiago izango dugu euskaraz gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin egiteko. Hemen ere arigunea osatuko dugu. Herri batzordia martxan da eta irekia da. Satoz eta lagundu. Jarri zaitez Zuhatza euskara elkartearekin harremanetan edo udaletxeko euskara zerbitzuekin harremanetan. Bilerak noiz diren jakiteko. Irailean, ahobizi eta belarri prest dinamika martxan jarriko dugu. Ongi etorriak izango zarete. Animatu!